Sexu askapenerako nazioarteko eguna da gaurkoa. Legeetan LGTBI kolektiboarentzat aurrera pausoak eman diren arren, eskuinaren eta ezkerreko sektore batzuen jazarpena piztu egin da. Egoera horretan, gaur fasismoari aurre egiteko helburuarekin aurrera begiratzeko eta mugimenduak artikulatzeko deia egin dute eragileek. Aipatutako aurrerapen berrienetako bat, trans pertsonen berdintasun erreal eta eraginkorrerako eta LGTBI eskubideen bermerako legea da. Gorroto diskurtsoak areagotu direla eta kezkatuta agertu dira eragileak. Gabon, Gasteizko LGTBIQ+ mugimenduak kaleak hartu eta sexu genero disidentziaren harrotasuna aldarrikatu du. Ekainaren 28 den honetan, LGTBIQ+ harrotasunaren eguna ospatzeko Gasteizko zenbait mugimenduk ekitaldi berezia antolatu dute. Hau da betiko gauza, gaur hemen gaude zidabalakoak, urtero bezala, baina egia da eskubideak mantendu behar dira urtean zehar, eta ikusten baldin badugu, desagertu nahi dutela, eskubide hauek, kalean egon behar garela, eta hori Gasteizen ezan behar da garbi eta garbi. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak aurren eta neraben lege proiektua onartu du. Nerea Melgoza sailburuak azaldu duenez, legearen xedea adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunak bermatzea da. Eta babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu, errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea. Eta Bermeoko udalbatzak Nadia Neme Somali EH Bilduko kidea izendatu du gaur alkate, aurrekoak Asier Larraurik kargua hartu eta biharamunean dimisioa eman ondoren. Gaurko ezoiko bilkuran 9 boto jaso ditu, Ezkerreko koalizioaren 5 eta Guzan taldearen 4. Eta ingurumenari dagokionez, AHT-aren aurkako elkarretaratzea egin zuten atzo arratsaldean Lakuntzan, Udane Arbeo. AHT-a Nafarroatik ezkiora joateko korridora egin asmoz duela aste batzuk zundaketa lanak hasi zituzten Arala Armendilerroren bi aldeetan Nafarroan eta Gipuzkoan hain justu Lakuntza eta Ataun herrietan. Inguruko herritarrek AHT-ak Arala Armendia zulatzearen aurka egin dute eta testuinguru horretan Lakuntzan elkarretaratzea egin dute Stop AHT zundaketak sakana bizirik lelopean. Adierazi dute zentzurik ez diotela ikusten AHT-arekin jarraitzari bizitugun krisi ekosozial honetan eta gaur egun daukagun trena hobetzeko eta gaurkotzeko aldarria egin dute. Energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala aurkeztu zuen Jaurlaritzak maiatzean eta orain hori bera atzera botatzeko tramitea aurkeztu du EH Bizirikek. Udane. Eusko Jaurlaritzak ezarritako energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala ezeztatzeko eskatu Euskal Herria Bizirik plataformak eta horretarako alegazio herritarra aurkeztu du. Izan ere, erakunde ekologistaren arabera plan sektorial horrek bere baitan jasotzen ditu Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan dozenaka zentral eoliko edota parke fotovoltaiko egin daitezkela eta hori geldiarazi nahian alegazio herritarrak aurkeztu dituzte. Hain justu, Euskal Herria Bizirik plataformak ondutako alegazioak 5 puntu ditu bere baitan eta lehenengoa litzateke jarri nahi diren instalazio horiek ingurumen adierazleek okerrera egitea ekarriko dutela, bigarrenik talde ekologistak uste du plan sektorial hau batera ezina dela landa eremuaren eta elikadura subiranotasunaren defentsarekin, hirugarrenik plan sektorial honek naturagune eta fauna arriskuan jarriko dituztela diote plataformak, laugarrenik energiaren kontsumo eredua aldatzeko eskatu dute eta 5. ezbaian jarri dute lurralde energia berriztagarrien lurralde plan sektorialaren prozedura bera. Eta Frantziako turra gozamena izango da zenbaitentzat, baina gora berak ere espero dituzte errepideetan. Udane.
Frantziako Turrean 7 Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira eta horien artean izango da Ales Aranburu ezkiotarra. Aste honetan jakin berri da Turrean lasterketan arituko dela eta hain justu Gabiriara etorri gara Ales Aranbururen ama bertan jaio baitzen eta herri guztia inplikatuta dago Turrean, izan ere Ales Aranburu animatzeko eta babesa emateko hainbat kamiseta eta 25 metroko pankarta bat egin baitute indarra eta babesa emateko igandean hemendik pasako baita Turra eguerdiko ordubiak aldera. Esan bezala, pankartak, pintadak eta kamisetak denetik prestatu dute hemen auzonetan. Gure eskuk Turrari buruzko prentsa txosten bat banatu die nazioarteko kazetariei Turrean zehar errepidean zer aurkituko duten azaltzen die Euskal Herrian Turraz gozatzeko argibideak eta gomendioak izeneko dosierrean. Dosierra 7 hizkuntzatan sortu dute. Dosierraren helburua da kazetariei aurreratzea modu oso bisualean zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna. Txirrindulari famatuen aurkezpena. Turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak. Kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Zuzeneko musika Gasteizko Falerina olorategira itzuliko da uda honetan. Belar Soundsek doako 7 kontzertu eskainiko ditu ekainaren 24tik irailaren 16 bitartean. Itan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan, zu argitan. Nola ekin diztira, hemen ez egotean, bihar izan senti nahi dut kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan, berriz elgarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan, beldur nire hauziek, osorik janatzete. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Harrotasunaren nazioarteko eguna da gaurkoa eta legeetan LGTBI kolektiboarentzat aurrera pausoak eman diren arren eskuinaren eta ezkerreko sektore batzuen jazarpena piztu egin da. Egoera horretan gaur fasismoari aurre egiteko helburuarekin aurrera begiratzeko eta mugimenduak artikulatzeko deia egin dute eragileek. Cumplo con normas que el instinto me hace cuestionar. He decidido ser feliz. Hau da betiko gauza, gaur hemen gaude zidabalakoak, urtero bezala, baina egia da eskubideak lortu, mantendu behar dira urtean zehar, eta ikusten baldin badugu, desagertu nahi dutela, eskubide hauek, kalean egon behar garela, eta hori, Gasteizen estan behar da garbi eta garbi. Azteko kalean egon behar, hori da lehenengo gauza, eta jendeak ikus dezan hemen gaudela, eta hemen daude kolektibo guztiak, eta bueno, behintzat jendeak ikusteko hemen gaudela. Eta gero ikusten baldin baitugu, hori apurtu nahi baldin badute, hemen izango baituzte. Cumplo
instinto me hace cuestionar y luego miro a los demás y empiezo a ver la luz brillar. Quiero cambiar. Cumplo con normas que el instinto me hace cuestionar. He decidido ser feliz, no lo voy a abandonar. Tengo tanto que decir. Irabazitako eskubideetan atzera egiteko arriskua ikusten du Euskal LGTBI+ behatokiak. Elkarretaratzea egin du Bilbon goizean, izan ere, translegeak ahalbidetzen duen sexu aldaketaren erregistroan atzerapen handiak daudela eta tratu desegokia dagoela salatu du. Bai, eta ikusi dezakegu adibidez Madrilen gertatzen ari dena ointxe bertan. Isabel Díaz Ayuso, Madrilgo lehendakariak, esan duela translegea erabat ukatuko duela edo murriztuko duela, eta horrekin batera trans eskubideak murriztu egingo direla hango komunitatean. Eta baita ere hemen Euskadin ikusten dugu posiblea dela, eta batez ere oin egoten ari diren paktuekin. Baino gehiago Bilbon izandako ustezko erailketen inguruan izapideak egin eta justizia administratu behar dituztenen erantzun desegokia. Ezagutzeko eta errekurtso jartzeko eskubidea izan arren. Fiskaltzaren interes falta eta utzikerezko jarrera ere deigarriak dira. Naiz eta exijarria eta beharrezkoa izango litzateken fiskaltzak berak eskatzea egin daitezela, ikerketa ahalik eta zorrotzena izateko eta gertakariak guztiz argitzeko beharrezkoak diren froga eginbide guztiak. Iruñeako lankideak kalera atera dira Euskal Herritarrek gaurko egunaren berri duten aztertzeko. Leire Martínez. Ekainaren 28an narrotasunaren nazioarteko eguna da. Karrikara heldu gara ea iruindarrek kolektibo honen borrokak eta aldarriak ezagutzen ote dituzten jakitera. Bihar ekainak goitaz, ez, orain buruan ez. Bai, LTBiko bai, eguna bai. Ez nahi zentratu. Bai. Segunda. 28. Ekaineko 28. Bihar bai, 28, ekainako 28. Harrotasun eguna. Bai, pues, kuadrian baditugu batzu, badaudela sartuta edo badutela hango harremanekin eta, pues bai, haiekin alde. Eta gero, azten zarenean haiekin izketan, ulertzen dizuete, pues, bere kasua hartze pastu dire eta hola. Gutxi gora, bera, iso zer, entzun dut hortik. Ba, ez dakit. Berdintasunaren arloa beti egon da hor, baina uste dut gehiago, bueno, sakontasun gehiago bilatu alaitela, parekidetasuna eta aukerak, bizitza duin bat izateko aukerak, gehien bat. Ba, bizibilitatearen arloan, ba, identitate sexualaren inguruan edo genero identitatearen inguruan, ba, erosotasun gehiago egotea gizartearen baitan, edo hala ere, ba, genero aldarrikapenetan, ba, erosotasun edo askatasun gehiago egotea, bai, heteropatriarkatuaren ederuaren kontra, edo genero binarismoaren aratago esgoteko. Bai, behar dute, behar, gauden moduan, pues, gaurko egunean, ez badira beraiek, denok atera berginen kalera, baina gehienak aterako dira beraiek, bai. Baina saiatuko gara laguntzen, bai. Aniztasuna, berdintasuna eta, errespetua. Denak berdinak gara, denak eskubideak berdinak denontzat. Ba, imaginatzen dut kompromiso asko eta guztien kontribuzioa. Uste dut bai, oraindikan igual Iruñan ez da ikusten asko, baina bai entzuten duzu Madrilen eta hola, eta pentsatzen duzu azkenean oraindikan jendea pentsatzen duela dagoela beste siglo batean. Bai, holan.
Egunerokotasunean, lanean edo, bizitzaren arlo gehienetan, bai irainetan, bai hori aukeretan, bizitzeko aukeretan, edo, lan arloan, alokairua, guzti hainbatetan. Musika, artean, eszenatokietan, ez dakit, tabernetan. Bai, gaur egun uste dut dagola, lehen baino gitxiago nik uste dut gizartearen baitan orain badagola como azeptazio gehiago, baina ala ere asko geratzen dela lan egiteko edo ekualitate bat lortzeko, oraindik asko geratzen dela. Ez dut uste. Batzu, eskuina muturra bai, baina bestea jendeen arruntan tartean ez, nire ustez ez. Bai, uste dut bai dagoela eta segurenik beti egongo dela, baina gutxi pizkanaka hobetzen ari da, pila bat. Pila LGTB-fobia, pila bat dago. Kalean, telebistan, programa el hijo puta nola esaten da, trankasi barranka, hori, el hormigueron, adibidez, edo duela urte batzuk, zegoen filma oso ezaguna, Torrente zen lehen homofobia eta dena oso azeptatu zuen, edo ez dakit. Nire ustez baiez, baina, azkenean guk ez gure botoekin ezin dugu aldatu, jendeak ere ikusi behar du zer gertatzen den, eta ez baduti ikusten, hola jarraituko du kalea, eta ez bara gara ateratzen kalea, ez aldatuko. Guztiz ados, eta hori da, etortzen zaigun etorkizuna, edo pairatuko ditugun gauzak. Eta ematen du hartu duela ez, eskuina Espainian eta estatu mailan eta bai Euskal Herrian egon da beti hor, ez? Nik uste dut, orain momentu baten gauz, horlako politika arloak edo identitate arloak, atxerakada bat izateko arriskutan da, bai diru publikoko laguntzetan, laguntza instituzionaleko arlotan, dagoela arrisku bat atxerantz juteko. Bai, hori bildurgarria dela, nire iritzitan. Baina, ez dut uste hainbestek izango direnik, espero dut, ez izatea. Bai, uste dut, bai. Hori dira, gorrotoren ideologia dute. Beraiek nahi dute eskubideak moztun. Al fascismo ni agua, y si tienes sed, Stalingrado. Eta gai zaldatuta politikan, Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu denbora falta dela eta. Baina horien ordez zenbait errege dekretu sartuko dira indarrean. Horiek horrela, izatezko bikotek 15 eguneko baimen hartzeko eta ahanztura onkologikorako eskubidea izango dute Hego Euskal Herrian. Horrez gain, inflazioaren aurkako neurri asko beste 6 hilabetez luzatzea erabaki du Madrilek. Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu denbora falta dela eta. Besteak beste, Jone Belarraren ministerioak prestatutako familien legea ezin izango da onartu. Baina indarrean sartu den errege dekretu batek zenbait lege eta arau erformatuko ditu familien legeak arautuko zituen zenbait neurri indarrean sartu ahal izateko. Horietako bat izatezko bikotekidekin lotuta dago. Izan ere, ezkontzen diren bikoteek 15 eguneko baimen hartzeko eskubidea dute, eta orain baita izatezko bikoteek ere. Horrez gain urtean 5 egun hartu ahal izango dira edozein bizikide zaintzeko. Gurasoek ere 8 baimen hartzeko aukera izango dute, osorik edo zatika, haien seme-alabak zaintzeko. Ez dute soldatarik izango aste horietan eta aurrek 8 urte bete arte baliatu ahalko dute. Eta errege dekretuez ahanztura onkologikorako eskubidea garatu du Espainiako gobernuak. Hala, hegoaldean minbizi izan dutenek ez dute berezitarik izango aurreantzean asteguru bat kontratatzean. Izan ere, minbiziaren aurkako tratamendua amaitu eta 5 urtera gaixotasuna izan dutenek ez diete haien aurrekari onkologikoen berri eman beharko aseguru etxeei bizi aseguru bat eskatzeko garaian.
Eta neurriez, inflazioaren aurkako neurriak gutxitu izateko eskariak hauteskunde egutegiarekin bat egin du. Eta Espainiako gobernuak erabaki du laguntza gehienak urte amaitu arte luzatzea. Jaurlaritzak onartu du beste 6 milioi euro jartzea garraio publikoko deskonturako. Baina Bizkaian burokrazia arazoak daude neurri aplikatu ahal izateko. Uztailaren 12an izango dute kontseilu nagusia. Edonolare Bilbobusek eta Bizkaibusek tarifen 150% deskontuak eskaintzen jarraituko dute. Eta Metro Bilbaok 150% murrizketa aplikatuko du berriro, bere kontseiluan murrizketa berri bat onartu ondoren, eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu ostean. Atzo hasi zituen Unai Uhaldek, Nafarroako Parlamentuko presidenteak, alderdiekin bilerak, Voxek eta PPek txibite sozialistaren hautagaitza errefusatuko dutela iragarri dute, eta zurekin Nafarroak elkarrizketak hasiera fase batean daudela ohartarazi du gaur, geroa bai EH Bildu, PSN eta UPNren txanda izan da. Investidura baten inguruan gure jarrera dakizuen bezala aurrera doaz, bai alderdi sozialista eta baita kontigo zurekin aurrera doaz irunaka dauzkagu momentu honetan elkarrizketak, baino elkarrizketen erritmoa doan modura eta momentu honetan ezagu. Akordiorik gure investidura jarrera baiezkoa izateko. Sexu askapenerako nazioarteko eguna dugu gaurkoa, eta Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak egiten ari dira. Donostiara joko dugu, bertan Maider Arregi daukagulako pantailaren bestaldean. Kaixo? Kaixo, arratza. Kaixo, Maider, ematen du arazo teknikoak ditugula? Kaixo, Leon. Kaixo, Maider, bai, arratsaldeko 7etan abiatu da manifestazioa Donostiatik, zer nolako giroa egon da bertan? Ematen du arazo... Oso ona, jende asko egon da, espero baino jende gehiago, eta oso girona. Momentu honetan, Maider, arazo teknikoak ditugu, konexioa arazoak ditugu, beraz, aurrera jarraituko dugu, saiatuko gara geroago zurekin egoten. Aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere gaurkoan, Amagoia Mujika Berriako zuzendaria elkarrizketatu dugu hemen Hamaika Telebistan. Mujikak ilusioz eta arduraz heldu dio erronkari, garrantzitsuena atzetik duten taldea dela esan du. Bueno, esan erronkari ilusioz, lehenik eta behin, ze ilusio hori gabe ezin da, ez? Olako erronka bat euki, eta gero arduraz ere bai, azkenean garrantzitsua dalako. Eta, esan, hasieran esan zidatenean pixka bat ola, ez? Gelditu nintzen, baina, gero denborarekin eta ikusita gaina jendearen babesa daukagula, ez? Esan nuen aurrera. Eta esan, beldur pixka bat, bai, aitortu behar dut. Baina guretzat importantena da atzetik daukagun taldea, eta taldeak ondo funtzionatzen balen badu, zuzendariak ere, bidea handia eginda dauka, alde hortatik konfiantza handia daukat jendearengan, eta, esan bezala aurrera egiteko goz. Mujikak nabarmendu du 20 urte hauetan bilakaera handia izan duela kazetaritzak zein gizarteak, eta dio horren parte sentitzen dela. Dudarik gabe, eta egunkariaren zati bat ere bai. Ni egunkarian hasi nintzanean, egia esan, beti, sortu zanetik dukan bereziki maite hor egotea, negoatzen naize 80. urtean, sortu zanean kanpoan nengoela, eta zen, gustatuko litzaiake hor lan egitea, ez?
Bai, ni horra hasi nintzen, gero itxita, gero berrian zati bat, eszedentzia txiki baten egon nintzen, baina gero hor jarraitu dut eta sail askotatik pasa naiz, erredaktore bezala lehenengo, gero sailburu edo koordinatzaile bezala, gero editore bezala, eta zuzendari orde, eta gero orain zuzendari. Bai, horre, 20 urte hauetan gauzak asko aldatu dira, ez? Mundua ere bai, eta bilakaera bat izan du bai kazetaritzak eta bai gizarteak, eta bilakaera horren parte sentitzen naiz eta parte izan naiz, ez? Gai zaldatuta berriz ere, aniztasuna eta bizikidetza Nafarroan, Euskara eta nazio identitateak lana aurkeztu dute eta Euskara lurralde osoan ofiziala izatea proposatu dute. 4 urteetan zehar garatutako lan horrek hainbat partaidez berdin izan ditu lanaren hausnarketan. Aniztasuna eta bizikidetza Nafarroan, Euskara eta nazio identitateak liburuak 4 urtetako ibilbidearen emaitza jasotzen ditu. Eusko Ikaskuntzak 2019tik hainbat aditu, herritar, elkarte eta erakunde batu izan ditu, hausnarketa sakon eta anitz bat bultzatuz, gure bizikidetzak behar dituen gakoak aurkitzen. Hacer compatible la diversidad navarra con un proyecto para Navarra. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak haurren eta nerabeen lege proiektua onartu du. Nerea Melgosa sailburuak azaldu duenez, legearen xedea da adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunak bermatzea. Berrikuntza nagusia da, adingabeak babestu beharreko subjektu izateari utzi eta euren eskubideen jabe bihurtuko direla. Babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu, errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea. Eta adingabei buruz ari garela 5 adingabetatik batek sexu abusuak pairatu ditu 17 urtebete aurretik. Adingabei egindako 2 sexu abusuetatik bat familia barruan gertatzen da eta biktimaia gehienak 91 emakumeak eta neskak dira. Aurkeztutako datuak oso datu gogorrak dira. Egoera honen aurrean, erakundek ezinbestean neurriak hartu behar ditugu. Atentzio sistemak haur eta nerabek dituzten beharretara egokitu behar dugu. Modu horretara saihestuko delako hauek berriz ere biktima bihurtzea.
Aste honetan, atzo bertan onartu genuen Gobernu Kontseiluan haurren eta nerabeen legearen aurreproiektua. Aurreproiektu honek giza eskubideen eta oinarrizko askatasunen implementazioa sustatzen eta bermatzen du adingabe guztientzat. Eremu guztietan edozein indarkeria motatatik babestea bilatzen du. Aurreproiektu honek erantzuna ematen dio Nazio Batuen erakundeen haurren eskubideen batzordeak indarkerian aurkako babes integralari, indarkeria gabeko balioen sustapenari eta haien eskubideen gaineko kontzientziazioari buruz egindako ohar orokorrei. Gai zaldatuta, abiadura handiko trenari helduko diogu orain, Lakuntzatik Ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasita daudelako. Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzean hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi dira, bigarren aukera bat ere bada mahai gainean. Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena eta zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltza. Gauzak horrela, elkarretaratzea egin zuten atzo arratsaldean Lakuntzan abiadura handiko trenaren kontra. Abiadura handiko trenarekin hasi zirenetik hainbat herrikar aurka agertu dira. Azken 2 hamarkadatan arrabotsa sortu duen proiektua da eta oraindik dirau ingurumenen sortzen ari den kalteagatik edota gainkostuengatik esate baterako. Espainiako gobernuak 2 aukera ditu Nafarroka HT eta Euskal Herriko lotzerako orduan, oraindik erabakitzeke dago, baina bien bitartean 2 aukera horien obrekin aurrerantz jarraitzen dute. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoitza eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina 2 aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zeltasun tekniko handiagoak ditu HT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Bada Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzen hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren Ataungo lurretan. Aralarreko zundaketa lanekin hasi badira ere Iruña Gasteiz alternatiba ez dute baztertu. Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, agian 2 proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela 2 norabide horietan. Aipatutako zundaketa lan horiek egiteko 1 milioi euroko aurrekontua du ministerioak. Testu inguru horretan elkarretaratze egin dute astearte honetan Lakuntzan, estopa HT zundaketak sakana bizirik lelopean. Eta Arabako landa eremuko osasun zentroko langileek osasun arretaren aldeko 60.000 sinadura jaso dituzte. Eusko Jaurlaritzari eman dizkiote jasotako sinadura guztiak eta azpimarratu dutenez 24.000 langile dira eta 60.000 sinadura baino gehiago jaso dituzte. Legebiltzarrean egindako agerraldian salatu dute Osi Arabako zuzendaritzak arreta eredua aldatu nahi duela langileek adierazi dutenez, gaur egungo ereduak funtzionatzen du eta euren lan baldintzak mantentzea eskatu dute. Landa eremuko osasun zentroko langileek otsailean hasi zituzten mobilizazioak, elkarretaratzeak eta grebak. Ia 5 hilabete geroago egoerak aurrera egin ez duenez, ordezkariek Osi Araban egiten ari diren aldaketak salatu dituzte. Hasteko langileen ordezkariek medikuak faltan izateko eta arreta murrizteko estrategia leporatu diote Osakidetzako zuzendaritzari. Azaldu dutenez, Arabako Osakidetzako zuzendaritza lan baldintzak aldatzen ari da herrietan, eta horrekin arreta eredua aldatu nahi duela salatzen dute. Eta hori guk ez dugu, nahi? Modeloak berak funtzionatzen du, eta kalitate asistentziala ematen da. Horregatik nahi dugu mantendu eta gure lan baldintzak mantentzea eskatzen dugu ere bai.
Apirilean eta maiatzean 3 greba egun egin zituzten. Mertxe Larrinbek erizainak azaldu duenez, jarraipen masiboa izan zuten greba deialdiek. Salatu dutenez informazioa eskatu diote Osi Arabari, baina erantzunik jaso ez dutenez sinadurak jaso dituzte osasun arretaren alde. Guztira 60.700 sinadura jaso dituzte eta legebiltzarrean entregatu dituzte. Orain oporrak direla eta erantzukizunez jokatu behar dutela azpimarratu dute, eta horregatik ez dute greba deialdirik egingo. Hala ere iragarri dutenez egoera aldatzen ez bada eta erantzun bat jasotzen ez badute udazkenerako aurre ikusten dituzte mobilizazio gehiago. Nafarroara Salto Urozko oroimenezko parkea eta Lodosako plazatxoa Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu Nafarroako gobernuak eta Oio sailburuak belaunaldien arteko transmisioaren bidez memoriaren eraikuntzan duen papera nabarmendu du. Nafarroako gobernua Kurozko oroimenezko parkea, Linzoain Arriasgoiti eta Lodosako plazatxoaren oroimenezko gunea Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu. Bi kokaleku horietan hilketak egin ziren 1956ko militar kolpearen ondoren, eta memoria historikoaren lekuen erregistroan inskribatuta geratuko dira, babestu, kontserbatu eta zabaltzeko. Leku horiek belaunaldien arteko transmisioaren bidez oroimena eraikitzeko orduan duten garrantzi handia azpimarratu nahi nuke. Izan ere, memoria lehenik eta behin etorkizuneko gaia da eta ezinbesteko tresna errespetu, tolerantzia eta askatasun balioak sustatzeko. Gogoratu behar da, memoria historikoaren batzorde teknikoak ekainaren 13an onartu zuela Nafarroako gobernuari biguneak oroimenerako leku izendatzea. Nafarroako memoria historikoari buruzko foru legeak ezartzen duen gixan. Espazio horren deklarazioa, babesa, kontserbazioa eta zabalkundea, memoriaren transmisioaren mugisa balio dezaten eta bakearen eta bizikidetzaren kultura sustatzen lagunduko du. Horrekin batera, gure gizarteak, biktimekin duen memoria bete beharrari erantzun zaio, egia, justizia eta reparazioa jasotzeko eskubidearekin. Juan Garibi Banka Fiare Banku Etikoko garapen zuzendariarekin hitz egin dugu. Garibiren hitzetan Fiare Banku Etikoa kooperatiba bat da eta parte hartzeko erramintak eskaintzen zaizkie bezeroi. Ikus dezagun sakonean. Bueno, ikusten duen Banka Etikoa Europa mailan zala alde batetik kooperatiba bat, hau da, erakunde bat lekua emoten duena parte hartzeko, hau da, demokratikoa, buru bakoitzak boto bana dauka, berdin da zenbat diru ipini duzun, orduan, hor jendearen balioa parekatu egiten da. Ez da diruak esaten duena bakoitzak zenbat balio dugun, baizik eta norberak dauka boto bat. Gero ere ez da bakarrik kooperatiba bat izatea, da zer egiten duzun diruarekin, banku etikoetan beti daude marragorriak, hau da zer ez dugu egiten, baina baita ere zer egiten dugu, zer motako gizartea bultzatu nahi dugun. Zentzu horretan, kreditu bat eskatzen danien banku etiko bateri, beti neurtu egin behar da proiektu horren eragina gizartean, inguru giroan eta abar. Hau da, bermatu behar da egiten dugun guztia eragin positiboa daukala gure gizartean. Zentzu horretan banku etiko bat da irabazteko asmorik gabeko erakunde bat, baina enpresa bat egiten eta enpresa hori banka sektorean dago, baina ez da, da normalean guk ekonomia solidarioan ikusten ditugun enpresak, baina kasu honetan oso berezia da, ze sektorea apur bat, arraroa da edo zailagoa edo, baina edo diru gehiago mugitzen duena, baina ez da ONG bat edo halako enpresa batekin konparatuz ezberdina.
Normalean aritzen gara bakarrik lau arlotan, hau da, arlo sozialetan, hau da, kooperatibismoa, bazterkien aurkako enpresak edo lanbide topatzen kalian dauzenei, edo egoitzak sortzen etxea ez daukatenentzako, eta gero bigarrena litzateke nazioarteko solidaritatea, hau da, bidezko merkataritza, mikrokredituak hegoaldean, gero hirugarrena litzateke energia berriztagarriak eta ekonekazaritza, eta laugarrena litzateke kultura, aisialdia eta alakoak. Orduan bakarrik aritzen gara arlo horietan egiten duguna argitaratzen dugu, orduan gure bazkide zein bezero guztiek jakin aldute momentu guztietan euren dirua nun dauen, eta guk irabazteko asmorik gabeko erakunde baka irabazten dugu, baina ez dugu banatzen irabazten duguna, geratzen da proiektua indartzeko eta gero eta handiago bihurtzeko, hasi ginen oin dela 9 urte Bilboko bulego baten, gero zabaldu genuen Madrilen, Bartzelonan, pasaden urtean ja Sevillan, orduan, apur bat, askunde batekin ari gara, eta gero eta jende izago hurbiltzen ari da. Banka ikuspuntutik ikusten baduzu, gutxi gora bera gauza bera egiten dugu, hau da, diruak daukana ipintzen du, bai kontu korrente baten eta bai ezarpen baten, diruak ez daukana eskatzen du eta jasotzen du mailegu baten. Orduan, hori baraina da. Zer pasatzen da? Guk askoz txikiagoak garela eta ez daki nork ipinitako itzelezko dirutzak inbertitzeko. Orduan, goiez apurka. Eta apurka joaten, ezatako guk ez dugu bizum. Eta jende, zelan esan lehike bizum barik banku bat? Eta zelan esan lehike 40 pertsoneko banku bat? Hori da, minut. Azkenien, pentsatu behar dugu, hau dala, danon artean aurrera atera behar dugun proiektu bat. Ez norbaitek sortu duen proiektu bat niri salmenta bat egin nahi didana. Ez da hori. Horretan be, ezberdintasuna badao. Gure helburua ez da bakarrik dirua mugitzea dirua irabazteko, gure helburua da dirua kudeatzea gizartearen nahiak edo bete beharrei erantzun bat emoteko, ze azkenean dirua jasotzen duten proiektuak aurrera ateratzen dira. Dirua jasotzen ez duten proiektuak porrot egiten dute, ze ez dute dirurik aurrera ateratzeko. Orduan, badau potere bat hor gure kontsumorekin erabakitzeko ze motako gizartea nahi dugun, ze motako gizartea ez dugun nahi. Dirua ipintzen hor edo horrez. Eta kultura arlora salto, zinegoak Bilboko LGTBIQ+, zinema eta arte eszenikoen jaialdia, ekainaren 26-tik uztailaren 3 ospatuko da, eta jada Angeles Cruzek jaso du zinegoak jaialdiko ohorezko saria. Vemos muchos Méxicos y desde las comunidades también estamos contando historias. Muchas gracias. A los cerros, en fin, creo que viene mucha diversión. Me vino la espinita y dije, ¿cómo que no existe algo? No existe abiertamente, no se habla de ello, pareciera que no funciona así, digamos, y que el rollo machista se ha impuesto. Finalmente uno habla desde donde te interesa. Entonces me interesa abrir este tema de la homosexualidad femenina y debatirla. EHZ jaialdiak 27. edizioa ospatuko du Irisarrin asteburu honetan. Nafarroa beherean eta ondoren gogoeta aldi bat hasiko du hurrengo lekua erabakitzeko. Gainera, beste gazte talde batek hartuko du jaialdiaren gidaritza. Aurtengo leloa etengabe azaleratzen da.
Kiroletan berriz Legutioko triatloiaren bigarren edizioa, uztailaren 8an itzuliko da, 300 pertsonek parte hartzea espero da, eta uztailaren 3 arte izen emateko epea zabalik dago. Ados Pilota elkarteak San Fermin Pilota txapelketako bigarren edizioa jokatzen ari da. 6 bikotek hartuko dute parte eta uztailaren 5ean jokatuko da finala Labriten. Txapelketa 2 taldetan dago banatuta eta finalerdiak Arronizen uztailaren 1ean eta Eulaten uztailaren 2ean jokatuko dira. San Ferminen bezperan amaituko da txapelketa esan bezala Iruñeko Labrit pilotalekuan eta horren inguruan hitz egiteko Naroa Agirre daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo Naroa. Atzaldean. Asteburuan Ubiden jokatu zen partida, nola joan zen? Bueno, asteburuko partida izan zen Ainhoa Ruiz de Infante eta Ane Mendiburu Andrea Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi kontra, eta bueno, kasu honetan lehenengo bikotiak Ainhoa eta Anek markagailuan bastanteko desberdintasunakin irabazi zuen. Da, bueno, nik uste ikusi nunatik Ainhoak sakeak emina ondila intzula eta Anek beti atzian oso ondo uste eta ez du faiatzen. Da, bueno, gero beste bikotiak egia esan etzun bere egune izan, da normalia faiatzea ez dituztenak, faiatu zituzten. Hori pasaden asteburuan izan zen, baina zeintzuk izango dira hurrengo partidak eta non? Bai, bueno, txapelketa honekin jarraitzeko 3 partidak gehatzea. Lehena izango zen ekainako 30an erratzun. Hor, Ainhoa eta Anek jokako lukete Maite eta Eneritzen kontra. Da gero, Arronizen da Eulaten izango zian ondorengo partidak. Arronizekoa uztailak 1ean, eta Eulatekoa leheno esan dezun bezala uztailak 2ean. Da, bueno, Arronizen Maita Oiana hiera eta Irantzun kontra arituko ia, da, hoie dia gure grupokuak, orduan, talde bakoitza puntu banakin da honez, 2 horietatik irabazteun bikotia pasakoa finalea. Da, Eulaten berriz, Maite eta Eneritzek, Olatz Ruiz de Larramendi eta Andrean kontra jokatuko. Finalerdiak berehala izango dira orduan, eta finala esan bezala uztailaren 5ean izango da Labriten. Zer espero duzu egun horretaz? Bueno, egia esan, jende asko hurbiltzea espero deu, eta gero gaina egun arratsalde osoan egoia pelota partidak, así que nik uste jendia pelotaz disfrutatzeko aukera eukiko la paregabea. Zentzu edo helburu soziala ere badauka txapelketak, Saraibularreko minbiziaren Nafarroako elkartearekin elkarlanean zabiltzatelako, ez da? Bai, hori da, txapelketako finaleko partida aurreko urtean bestela urtene Iruñako Peñakin batea elkarlanean arituko gea, eta urtengo kasuan bertan biltzean dirua Sarai elkartiantzat izango. Sarrerei buruz hitz egiten ari gara, Naroa, ez dakit oraindik sarrerak dauden? Bai, oraindik sarrerak erreserbatuta daude, azkenengo momentuan oraindik dabiltza jendiantzat. Bigarren edizioa da urtengoa, ez da? Eta ez dakit, aurreko edizioetaz, zer nolako balorazioa egiten duzu ezuek? Nik uste txapelketa txukuna juntzala aurrekoan, eta, bueno, txapelketa osoan zioar jende asko hurbildu zela frontoita, eta pelota joke maila polikia eman genula, eta bueno, gero finaleko
egunian frontoia tope betete egon zen, da kiston ambientea egon zen. Zu pilotari gaztea, zara, ez dakit nola ikusten duzuen emakumezkoen eskupilota gaur egun? Zein da egoera? Bueno, egia esan, nik ustua DBH baten hasi berditzan garaitik hone arte kiston bilakaera izan du kirol honek. Hori, garai hartan etzeon txapelketea ikan emakumezkoana eta gaur egun berriz kiston txapelketa pila daude, bai irekiak da baita pribatuak ere. Da emakumean parte hartzia dagokionez, pelota eskolatan gero baino gero neska gehiago daude. Da bueno, gero baino neska gehiago dabiltza pelotan, da mailare asko eta jotzen. Ados pilotan hain zuzen ere hori da egiten duzuena, ez da? Neska gazteen eskupilota sustatu, emakumezkoen eskupilota sustatu. Zer esango zeniokezuk eskupilotara jokatzen hasiko den